Egingo ditut bekainak porque me está dando putez. Orduan. Enmaskaratuko dut hau. Bekainak aterateko. Bai? Bekainak aterateko. Egingo dugu hemen. Sharpen mask. Eta maskara barruan, dekogu ere posibilitatea, extract mask egiteko uste dut. O no hay. Mask extract. Vale, eta funtzionatzen dau como el facet extract. Orduan, emongo diot mask extract, eta egiten dau hemen duplika bat. Hau, ketera etxizkat kanporantza. Hortxe, por ejemplo. Aplikatu. Sartuko dut pizkatxo bat barruratza geometriak. Osea, seria G, I eta barrurantza. Hortxe. Eta apply all trans. Bai. Orduan orain, bagoaz eskulpitzera. Eta, ai, koño, ez gaude, bai, ba, hauetan, ez? Bai. Ah, koño, que estaba en, vale. Eta ingo diogu, lehenengo ingo diogu R bat. Eta orain, R egin diogu. Control R. Ahí está, vale. Igual R txikiago bat. Vale. Vale. Eta orain, atonduko dugu pizkatxu bat. Pintxe erabilikot. Berak egiten duzunean extract, berak egiten dizu ja. Egiten dizu como un tipo Solidify. Ez dago gustaten. Inflate egingo diot. Eta scrape erabilita. Bueno, gutxi gora gara. Ikusten da goiko, begiaren goiko parte alarregi eta txarto geratzen da, pero bueno. Zau, beratuko zan hobeto. Más bajito, pero bueno. Así está todo el rato como flipado. Es que argazki honetan dago como flipado ere. Orduan neutralizatuko dut pizkatxu bat. Orain pintzekin egingo diot hemen. Ba, salva. Orduan,
eskuak egiteko, egingo dugu lehenengo atxamar bat. Esto es un poco movida. Vale. Bueno, igual egingo dugu lehenengo jarriko garen box modelin, eta egingo dugu kubo bat. Eta hemen, importantena da definitzea esku aurra eta parte ganbila. Hau da, nik hau aplanatzen badot, aplanatzen dut, eta egiten diot hemen subdivide bat, bai, hartu ezaket parte hau, eta definitu, esku aurra eta esku ganbila, ez? Bueno, egingot hartuta hau dana, eta egingo du horrela. Ze eskua horrela begiratuta, atxamarrei begiratuta, ikusten da erraz daukala inklinazio hori, ez? Más o menos. Ba, orduan, badaukagu hor gure esku aurra eta esku ganbila, eta egingo duguna da atxamarrak definitu. Egingo dugu bat eta gero duplikatuko dugu, así que saiatuko gara pizkat ondo egiten hau, bai? Egingo zilindro bat sortzialdekoa, eta zilindro hau kokatuko hemen goian, giratuta, a 90, beste ardatzaten, eni, vale, eskalatuko dut, eta ideia da jartzea, ba hemen, ba atxamar guztiak ateratzea hemendik, vale? Orduan, ze berezitasun deko honek, jo, bueno, esku hau oso berezia da, pero fijatuko gara falangetan. Orduan, Nikolako katxarro bat egiten badot, oso luzea dau, demo un horrelako zehozer, vale? Joan bar da, loditik estura, ez? Pizkatxu bat, ez asko. Orduan, hartuko azkenengo parte hau eta eskalatuko pizkatxu bat, holako zehozer. Orduan, nire konoa, joango da, nire zilindroa, joango da, zabaletik bestera. Fijatzen bagara eskuan, eskuak dekoz parte batzuk oso, anatomy, proportion, vale. Fijatzen bagara, bueno, hemen ikusten da gutxi gora bera, baina iguazte baten ikusiko da hobeto, vamos a ver, proportzioak ikusiko doguz, a ver, non ikusten da ondo. Hemen adibidez, zaten dago dala laurden bat eta erdi bat. Beti fijatu gara, falange hau, lehenengo falangea, azten dala, knuckle, edo zelan zaten da hau, nudilloa dagoen tokian, ez? Askotan, pentsatzen dugu azten dala, ba, hemen, hemen parte honetan, ez? Hemen, como que hemen azten dala falangea, baina ez da azten hemen, justo bi atxamarren artean, baizik eta azten da, falangea azten da atxerago, bai? Azten da hemendik. Azten da hemendik gutxi gora bera. Goitikan ikusita, hemendik, bai? Orduan hori kontutan izan behar dugu. Badau jendea esaten dagoena que esto mide lo mismo que esto. Bai, bueno, tampoco es, bai? Parte hau, erdi hau dala, bueno, de hecho es que 2/4 es medio, bai? Parte hau, bai? Lehenengo falangea dala beste bien batuketa bezala, bai? Pero bueno, tampoco es perfecto. Baina, bueno, erabiliko dugu hori. Orduan, pentsatuta hau horrela dala, egin dezakegu mosketa bat hemen, beste mosketa bat hemen, eta badekoguz 3 falangeak, a grosso modo. Vale? Mosketa bat erdian, lehenengo falangea, eta bigarren falangea. Vale, ze gertatzen da gainera falangeekin? Ba doazela, como, egin dezakegula doazela eskalonatzen. A bere, aurkitzen dugun irudi baten bat, hand, proportion, finger, por ejemplo, finger, a ver, fingerren bat ikusten badan, nahi dut alboz ikusi. Bueno, sinistu beharko diazue. Bai, ez dago. Vale, orduan, egingo da nik hemen, izango da, hauei forma pizkat emon. Orduan, sortuko dut mosketa bat, falange bakoitzaren alde baten, bai, horreko mosketa horiek, eta egingo duguna da, parte hauek, igo, egiteko, ba, atxamarren artean dauzen simurdura biek, ez? Egiteko hori. Gero, beste gauza bat egingo duguna da, hartuko dugu hauek, eta jeitsiko dugu. Eukitzeko lehenengo falangeko esurdura hemen markatuta. Hartuko ditugu beste hauek, eta jeitsiko dugu, eukitzeko bigarren falangearen esurduraren forma. Esto está ultra exagerado, ¿vale? Gero modelatuko dugu. Vale.
Ze gehiago egin dezakegu goitik ikusita. Markatu ditzazkegu esurdura hauek zabaleran ere. Osea, egin dezakegu hau zabaldu pizkatxu bat, eta hau zabaldu pizkatxu bat. Tampoco es ultra necesario, Osea, beta batzutan ez hasta kontraproducente. Vale, hemen gertatzen zait behar dudala mosketa bat, hemen dikona, eta mosketa bat, hemen dikona. Vale, eta hau importante, aparte hau es lo que le da el rollito. Falange txikian, egingo dugu mosketa bat, eta goiko parte, jeitsiko dugu, aplanatuko dugu pizkatxu bat, eta jeitsiko dugu. Vale? Eta parte hau, jeitsiko dugu pizkatxu bat, eta atzeratuko dugu pizkatxu bat. Bai? Orduan ja hartzen da, hasten ari da, hartzen atxamarraren forma. Bota ditzazkegu hauek atzera, eta punta pizkatxu bat atera, hauek aterata. Bai? Bola, hauek sartu pizkatxu bat. Bai? Eta horazten da, atxamar forma hartzen. Tampoco es la hostia en vinagre, baina, bueno, nos puede valer. Bai? Hau da gutxi gora bera, oso gutxi gora bera, amaieran izango dugun retopologia. Baina ez dugu hau erabiliko dugu eskultura, bale, lehenengo. Orduan, hau nora junbarko zan, sartzen da eskubarruan, bai? Eta hemen, duplikatzen baditugu atxamarrak, egingo ditugu 5 atxamar, bai? Orduan duplikaz, tiras. Bueno, itxan, duplikatu baino lehen hau, como seke badar movidas, egingo dugu hemen mosketa bat, osea, arista de soporte bat, eta atxeko parte, egingo dizkiotenen mosketak, hau ez izateko engon bat. Ze, subdivision bat sartuko diot, bai? Subdivision bat sartuko diot, eta nahi dut ondo subdividitzea. Donde coño estás? Subdivision. Vale? Vale, orduan, vale. Atxamar hau ez da oso polita, baina balio digu, honekin lan egiten hasteko. Vale? Markatu itxaskegu atximurdurak gehiago, urbilduta movida hauek, lo que queráis. Eta hemen incluso beste bat sartu eta jeitsi pizkatxu bat. Bueno, orduan, badukagu atxamar kutre bat, eta hau, duplikatuko dugu 5 aldiz. Orduan, Control D, oza, Shift D, parkatu. Shift D. Shift D. Hasieran egingo dugu eskua super bananduta. Bueno, gero dator lodia, que es un poco más jodido. Gutxiko eta hemendikan lodia egiteko gero. Vale. Atxamar hauek ez dira zertan izan, oza, ez dira izan behar, zertan ez dira izan behar danak igualak. Fijatzen bagara, hau txikia badan, askoz be txikiago litzateke, hau izango litzateke erdibideko bat, hau indizea, eta hau, no, indize no, anularra, eta hau indizea. Adiós. Vale, eta importantea da, hauen artean jakitea sortu dutela arku bat. Eskua izten da ondo, daukagulako arku bat falange guztien artean. Hau da, begiratzen badugu hemen, hemen ikusi daiteke, gutxi gora bera daukagula arkuak dauzkagula. Aber non ikusten da hobeto. Lehenengo irudian, zin irudi. Honetan ikusten da adibidez, taka-taka arkua, pero, a ber, egongo da beste baten bat. Falange guztiek, baitxo hemen, falange guztiek arku baten dauz, bai? Importantea, bale? Orduan, egingo dugu hori. Vale, jarrikot gure framen zadet, honek lagunduko dit. Vale. Top. Eta egingo duguna da, vale? Hau irekitzen da. Hau, egongo litzateke demagun hemen. Hau honekin egiten dago arku, hau honekin egiten dago arkua, vale? Hau irekitzen da pizkatxu bat, eta giratzen da, eta hau giratzen da bebai. Eta kolkatuko dugu arku baten, vale? Esto hace un arquito, hemen dago beste arku bat, más o menos, vale, eta beste arku bat, eta beste arku bat, vale. Eta hemen dikan begiratzen, ere importantea da arku bat definitzea, begiratzen baduzu eskua horrela, bai? Begiratzen baduzu eskua horrela, ere arku bat deko. Orduan, hands, arc, front, vamos a poner así, a ver, anatomy, hands anatomy, arc, eta behiratzen badugu aurretik, que hori dibujua, zailago izango da, hemen ikusten da pizkatxu bat, baina behiratzen badugu aurretik, osea, dinot aurretik, dinot horrela, 5 arku bat da. Orduan, hau joango da berantza, hau joango da berago, eta hau pizkatxu bat berago.
Eta inklinatu behar ditugu gainera, zentzu horretan, para que favorezcan al arco este. Orduan, olantxe. Vale? Hau oso importantea, eskua arkuak direz leku guztietatik, guk puñito egin alizateko, vale? Ukabila egin alizateko. Vale. Venga, pues orain, eskua aurra eta gambila eta toda esta mierda jarriko dugu hemen. Hau sartuko da onaino gutxi gora bera. Bai? Eta jarriko diot ere generate subdivision bat. Eta atonduko dugu hau eukitzeko eskua olantxe, vale, gutxi gora bera. Hemendik ireki behar da, así que casi que jarriko diot hemen korte bat, bai, eta igual incluso pare bat korte gehiago. Korte egingo diot hemen, eta korte hemen. Segure dut hau ateratzea pizkatxu bat, eskuan dekoguz como pare bat almohadilla moduan, behan, beko parten, vale? Pidatzen badugu eskua, eskua hemen, ez? Almohadilla bat dago hemen, almohadilla bat, eta beste bat txikiago hemen, vale? Tenor eta hipotenor, no tenía ni puta idea, baina horrela ditzen dira. Tenor eta hipotenor, vale? Hauek jaitsiko dugu ere, vale? Eta hemen lortu behar dugu izate hau como zirkulito bat. Ze hemendik dator, hemendik etorriko da, ingo dut extract bat, estrude bat, eta hemendik etorriko da eskumuturra. Gero hau oso txarto dago, pero gero konpontuko dugu. Egin dezakezu orain mugidu pizkatxu bat, ito el rollo, pero tampoco igual. Vale. Orduan hemen arista soporte bat, eta badukagu hor eskuaren estruktura kutre bat, vale, honekin lan egiteko. Cuidado. El txomin este dekoz eskuak oso potoloak, eta nik ez ditut batere potoloak egin. Zeran konpondu dezakegu hau? Pues, por ejemplo, me se ocurre hemen sartuta un deform displace, vale? Eta displace bat hartuta strength jaitsiko dio pizkatxu bat, eta potoloagoak egin eskuak. Vale, ingo diot honi bai, bueno, de hecho voy a coger todos, le voy a hacer así, voy a hacer control L. Modifiers, ahí está. Ese un poco más potolo. Vale, es que luzeagoak egin ditu ere bai. Hortxe. Bai, eta hau joango da, hau izango da gure atxamar lodia, rodatuko dugu, eta atxamar lodia oklusinoa ondo egiteko, bai, oklusinoa da iztea, egon behar da begiratzen horrela pizkatxu bat erdira, bai, begiratu, bai, olantxe pizkatxu bat, bai, eta, klaro, ez da horrela, ez daukaz neurri berbera, bale? Zelan doa atxamar lodiaren zurdura. Horrela, vale, doa onaino. Hemen deko zue bat, bi, iru. Es un poco raro este. Es como, deko zula, hemen bat, bi, iru, eta hemen bat, bi, eta gero luze hau, bai? Es como que bakarri dauz bi, baina, bueno, nik beti kontutan izaten dut, como que hemen dagoena hasten da hemen. A mí me vale, como para acordarme. Orduan, hau da gutxi gora bera, baina motzagoa. Orduan, eskalatuko pizkatxu bat, ez asko, eta zabalagoa. Pizkatxu bat. Eta gero egingo dugu kesto mole. Vale, gutxi gora bera hortik. Gutxi gora bera. He pasado. Hortxe. Orduan, hau danakin egingo dugu. Ni normalmente botako nuke denbora gehiago hemen, pero bueno. Beiratuko dugu ondo urrunetik a ver si más o menos cuadra. Vale, parte hau ez dago polita. Eta bueno, pero bueno. Vale, pues hauek danak batu, control J batekin, vale, eta aplikatuko dugu el modifier este, el subdivision, pare bat sartuko ditugu.
Apply. Bai. Oh, no. Hau egin baino lehenago, kontuz. Nik nahiago hauek berantza behiratzea pizkatxo bat. Bai, lagunduko dit hobeto ikusten eskua. Ez asko, porque erriginerako es un poco coñazo. Vale. Begiratu behar duzu eskua ondo, zein ateratzen dan gehi hau. De hecho, este. Vale, danak hartuko dodaz. Eta control J. Venga, aplico la mierda esta. Eta azten gara eskulpitzera. Vale, torriko naz eskulp modera. Salbatuko beste izen batekin. Eta egingo diot R, Control R. Vale, eta hasiko gara eskulpitzen hemen. Markatuko ditugu ondo falangeak, lehenengo. Beti erabiltzen dut clay strips. Bueno, hemen deitzen da clay strips, bai. Bai, eta markatuko ditugu. Hau ez dago ondo kokatuta. Por cierto, oso separatuta jarritut naita. Y de hecho me he pasado 7 pueblos. Eiten dut naita, segero ibiltzea hor barruan es una liada. Orduan nik eite dut horrela, oso separata eskua, atxamarrak, eta gero retopo egin ostean juntatzen ditut pizkatxo bat. Ez que bestela lan egitea erdian es una liada. Lo que pasa es que arraro egiritzen da, euki behar duzu buruan, hori daukazula. Eta hemen markatuko ditut falangeak nora doazen, vale? Doaz eskumuturrera. Falangeak doaz eskumuturrera. Vale? Hemen, bueno, hau inflate bat egingo diot hemen. Eta hemen hasiko gara markatzen. A ver, nahi dut hau ikusi bakarrik, ¿cómo lo puedo hacer? Hemen hasiko gara markatzen eskuaren mobidatxu hauek. Hemen daukagu olako montecito bat. Hau barrurantza. Hau ez dago ondo. Vale, hemen daukagu olako montecito bat. Eta hau konektatzen da atxamarrarekin. Orduan vale, hau mugitu behar dut. Vale, hau mugitu behar dut ere bai. Bai? ¿No deberíamos ver la referencia porque la mano igual es muy distinta a la que estamos haciendo? Sí, es muy distinta, pero yo aquí voy a hacer una movida que va a ser unos inflates como catedrales. ¿Bai? Eso para empezar. Es que el dedo gordo creo que es mucho más fino y largo. ¿El dedo gordo? Bai, helduko gara horra. Nahiago que os concentréis en hacer una mano genérica. Referentzia galdu dut, hemen dago. Gero ja jungo gara egiten gauzak politagoak. R eta... Aibak, ez dauka Apply All Trans. Vale. Hemen, membranita bat dago, hori markatuko dugu ere.
Vale, pizkat eskua geratu zaitu igual pizkat txikia. Vale. Vale. Ideia ona da puntu honetan egitea, hori astu zait, egitea esku bakoitzeko, atxamar bakoitzeko facet bat. Orduan. Zergaitik facet bat, eta hemendik amaituko dut bideoa, Baina zergaitik facet bat. Orain egin dezakegu gauzatxu bat. Dala, nik marrazten dut hemen laso batekin atxamarraren forma, emoten diot facet bat, from masked, bai? Hemen dokat bat. Eta kentze dut maskarita. Orain, egin dezaket urrengoa. Dala, ni hemen nago lan egiten, eta egiten dut. Si me acuerdo con qué combinación era. Badago facet hau ikustea bakarrik. Ahí está, con la H. Nik egiten dut Shift H, facet honetan lan egiten dut bakarrik. Orduan, egon alnaz, honetan. Vamos a poner aquí. Lan egiten. Bai? Igual markatzen dut hau, lo que sea. Bai? Nago hemen lan egiten, eta horren egiten dut Shift H eta ateratzen az. Ikusten? Shift H. Orduan, interesantea da, atxamar bakoitzeko facet ezberdin bat eukitzea. Vale? Venga, egizue hori. Amaitzen dugu hemen bideoa, seberan du da.